Ikerketa baten emaitzaz izateaz aparte da metodologia baten aurkezpena. E, izan ere datu oso esanguratsuak eta oso interesgarriak eman ditu egitasmo honek eta batez ere gaur atzo aurkeztu zen euskaraldiaren testu inguruan ba, balio handikoak ez. Eta gakoa zein da, ba, gakoa da toko, toki aktibazioa aktibazioan oinarritutako egitasmoek eta herritarren partaidetza bultzatuz e, ikusi baita euskalistunak ahalduntzen ahaldun ahaldundu egiten direla eta eragin nabarmena dula eguneroko hizkuntza oituretan. Lehenengo neurketan ikusten da pertsona hau bizi horiek lasarte horian euskararen e, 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 erabilera euneko irurogeita bi inguruko azala. Eta, hau bizi praktika soziala egin ondoren, e, bigarren erabileran hori ikusten da badagola e, larogei puntuko igoera. I, irizten da e, e, tartea. tartea. Oia. E, puntuko tartea dago, eta e, erabilera gelditzen da eguneko larogeita iru e, inguruan. E, ondoren, e, beraz, hori ikusten da E, Izkuntz oituraren jokaeran egon dala e, jauzi nabarmen bat. Hau da e, oitur aldaketa baten pausu txiki bat, ez? Eta azkenean nire gertatzen zaidana, ez? Nik egunero kafea leku berdinen hartzen dut, e, udaletxe inguruko, kafetegi batean. Eta nire ustetan erdaldun zen tipo batek zerbitzen ziren egunero kafea, ba proiektu honen ondoren, ba, ikusi dut, ez dala, ez dala erdalduna, erdalduna, eta ondo hartzen dula nik euskeraz eskatzea. Eta egia esan, ba, nila ja, horrekin euskerazko harremana daukat. Nik euskeraz hitz e, egiten diot, berak erantzuten dit aldun moduan edo erderaz, baina, bueno, iku, ikusten dut berak ondo hartzen duela nik euskeraz hitz egitea.